lepotik, prest gaude, badakizue nola horrela. Eta bat, bi, hiru. No valen aprovechaditas. Hay gente que va contra pelo. ¡Ay, no me paga! Laudio coja ya. Laudio coja ya. Y mucho y mucho pero aquí lo que falta es el punteo. De la plaza, 5:20 en Gardea, 8:35 en Areta. Agur, Pirulo, chao, musu handi bat, ipurdian. Pirulo, chau, con ensalada. Gaixola audio. Mundo osoa dantza egitera. Pioinak lurrean, erloju bezala mugitu aldakak. Eta bestianen errepikan, altza da nontxia zerura. Oazen! Osatu lerroak osatu denok lerroan. Aurreko heldu lepotik, prest gaude, badakizue nola horrela. Eta bat, bi,
pegaditas. Hay gente que va contrapelo. ¡Eh! ¡I got the power! ¡Hey! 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 Ongi etorriak Laudioko jaietako hasiera ekitaldi momentu hauetara beste urte batez, Aiaraldea komunikabideak zuzeneko emisioa egingo du udaletxeko balkoitik 12etan puntuan 10-15 minutu barru hasiko dira aurtengo festak eta dakizuenez ohitura herri honetan txupinoro eta pregoilariak izendatzea da egindako lana aitortzea eta kasu honetan hementxe ditugu gurekin Atxilubioiak taldeko Oiane eta Eider aurten beraiei egokitu zaie txupina pizteko ardura eta ziur urduri bezain pozik daudela, zer mogu zaudete? Oso pozik. Eta urduri, pizkatxo bat ere. Eta oso harro, esparru hau ematea emakume hoi. Aipatu duzu ezapi moreekin ere bai bertaratzeko deia, ze esan nahi dauka zuena bezalako jai kuadrilla edo talde batentzako herriko jaiak pizteko ohorea edo aitortza momentu hori izateak? Hori, ohorea. Bai, hori da, ohorea. Emakume guztiak babean egotea eta hori. Bai, hainbatetan izan gara ezakit bromen eredu edo emakumezkon bakarrik edo emakumeok bakarrik osatutako talde bat izanik eta batean izatea guretzako esparru bat eta emakumeontzako esparru bat niri oso ohoregarria iruditzen zait. Egun polita da ere guztiak batera egoteko, porque hori oso ezberdinak gara gure artean ere eta hori gaurko eguna oso polita izango da guztiak batera gaudelako ere, neska guztiak batera. 3 hamarkadaz mantendu duzu ohitura hau, 55 urtez jaiak elkarrekin emakumeen artean ospatzen eta gozatzen aritu zaretela kontatzen zenuten Aiaraldea komunikabidean zein da zuen gaurko plana txupinatu egun honetan? Bueno, ondo pasatzea eta disfrutatzea. Ez daukagu planik, bai. Ondo pasatzea. Antxinako ohituraren bat igual errekuperatzea be bai. Bai, pentsatu gogo igual uitoren bat eskatuko dugula. Ia norbaitek dakien zer den uito bat. Ez da erronka Makala antzinako ohiturak eta gaur aztertzen da eta geratzen da egiten dozuna. Aldatzen ez dena edozelan ere txupinazo eguneko plana eta ospakizuna da zuen momentuaz gozatzen itziko zaituztegu eskerrik asko Aiaraldean zuen historioa eta zuen aldarriak eta bizipenak partekatzeagatik eta gozatu zuen momentua. Vale, eskerrik asko. Bai, disfrutatu zueke. Eta bien bitartean hementze gabiltza 10 minutu falta dira Laudioko jaiak hasteko. Ikusi dugu zelan plaza dagoeneko hasi den jendez betetzen, jai kuadrillak alde batetik, nork bere aurtengo pankarta, irudi, aldarri edo mezuarekin batukada ere bai ari da danborrotzez astintzen eta pentatzekoa da 10 minutu barru lehertu egingo dela berriro ere festa eta plaza herri honetan. 2 txanpa izango ditu aurtengoan ere bai Laudioko jaien edizio berri honek, 15-tik 17 izango da lehenbizikoa, gaur hasi eta astelehena bitarte eta bigarrena abuztuko azkenengo egunetan izango dugu, abuztuaren 23-tik 30 irango duelako eta hori bezala gaurko txupinazo egunaren ondotik San Roque eguna, berakatze eguna, kuadrilla, baserritar, odoloste eta festak borobiltzako 11 ekitaldi adin guztietarako antolatuak, jai kuadrillak batzuetan, beste batzuetan eragileak, baina dedozelan ere musikaz, arteaz, sormenaz, kirolaz, aiziaz eta lagun arteaz gozatzeko parada izango da non nahi. Aiaraldea.eusen topatuko dituzue deialdi eta agenda guztiak gaur esaterako Aire Zabaleko ohiko margoketa lehiaketa egiten dabiltzak, kale bazter ezberdinetan, herri gozariare izan da, baldarra kuadrillak antolatuta, kale girarekin 12tan lehertuko dira hemengo kale bazterrak eta dantza eta desira guztiak, ordu bat ala urden gutxitan omenaldi egingo diote Roberto Urquijori, 3etan ere bai egitarauak ez duetenik izango, orduaetan irekiko bai dira txosnak, eta ohiko ohiturei jarraiki, DJ Reimi egongo da, 70 eta 80 hamarkadak
herrigunetik ere bai musika doinu sendituko ditugu, lauterdietan eskitaula eta txorizo obilak, eta ondoren musikak hartuko dute herriak, mariatziak egongo dira bateko, bestalde batetik txikirrok ere izango dugu 7etan, eta erromeriak noiz nahi eta herriko egune ezberdin anitzetan. Hemen ikusten dugu zelan ari diren txarangarekin alde batera eta bestera lehenengo pausoak erritmo alai eta bizigarrietan uztartzen, jai herriko euskaldunen aldeko kanpaina ere bai, Gora San Roke jai euskaldunak leloak eta musikak ikusi daitezke, izan ere herriko eskualdeko herrietako jaietan bezala Euskalgintza Kontseiluak tokiko ostalariekin egin du lanketa eta hainbat konpromiso hartu dituzte festa egun hauetan ere musika, arreta eta eskaintza euskaraz eman asmoz. Beraz, aldarriak, hizkuntzak, kulturak non nahi guztiontzako jaiak izatea helburu eta laster barru Laudioko alkate den Ainize Gaztakarekin ere bai izango gara, baina bien bitartean hemen balkoi honetan jendea pilatzen hasi da. Pregoilariak atzo izan ziren protagonista, baina gaur ere balkoian ikusiko ditugu. Eskubaloi taldekoak izan dira aurtengo honetan, eta atzoko ekitaldian euren mezua zabaltzen aritu ziren plaza honetan, beste teiztunguru batean bada ere, urte guzti hauetan baloiarekin kirolaren eta herriaren joko zelaia handitzen egin duten lan guzti horren adierazle. Beraz, pregoilari eta txupinak baditugu hemen protagonistak adarra jotzeko humorez eta kulturaz balkoi hau ere bai jantzeko hementze daukagu beste ekide bat prest, eta minutu gutxiren buruan 5 minutu barru hain zuzen jaurtiko dute txupina 2026ko San Roke jaiei hasiera emateko. Alaia me ha regalado la neta, la llevé a Menajara y al caserío suyo a ver eso, seguro, y justo acababa de montar la meta en Amurrio, que la carrera de la lista buenísimo, y viene y me dice, José, lo tengo, por venir para terminando de frente. Zupilazo eguna ekintzaz beterik baldin badator, hurrengo orduak ere ez dira gutxiagorako izango, Ameseian biharko egune, San Roke eguna izango delako, eta alboradarekin, kalejirarekin batera txiristulariak izango ditugu, aurrentzako jolasparkea, puzgarriak, aurpegi margotzea, tailerrak, txikientzako entzierro eta bigantza 11etan, zezen plaza inguruetan, familien gunea, entzierroak 12erdietan helduentzako, edo nahi duen erorentzako, San Roke musikalkartearen kontzertua ordu batetan Aldai plazan, ordu berean Broken Brothers Brass Band taldearen kontzertua eta ordu biterdietan indarrak hartzeko herri baskaria Laudioko Gazte Asanbladaren eskutik txosnagunean. Arratzaldean jolasparkea izango dugu berriro, zelaierrea, estanda eta basapiztia jaiko harriek antolatuta Lamuza parkean, erraldoi eta buru handien ibilbidea egunero arratzaldeko 5etan ateratzeko ohitura dutela gogoratu Galtzagorri kultur taldearen eskutik, eta arratzaldeko 6etan aurresku eta fandango tarinaren txapelketa izango dugu, hemen Itzarkundia dantza taldearen eskutik, Alberto Azero plazan izango da ekintza hori, baina Lamuza parkean ere Laudio konkiz ekitaldiaz gozatzeko aukera izango da, jalgi eta kolokan jaiko harria do taldearen gidaritzapean, herri kirolak ere izango ditugu, Aldai plazan kasu honetan Arrisku Zubi taldekoekin, eta ez bakarrik nagusientzako, txikientzako herri kirol lehiaketa ere egongo delako, 7etan dantzaldiarekin batera, kilometro musika taldea Merkatu plazan topatuko baituzue, bertaratzen zareten guztiok. Antzerkia ere izango da protagonista, agurea urpekaria eta itsasoa hain zuzen, eta egunero bezala 8etan kalejirak izango ditugu, jaiko harria ezberdinek antolatuta, eta horren ostean kontzertuak, musika, ez dira faltako, izen handiak eta orotarikoak ditugu, besteak beste Reincidentes taldea izango baita bihar gaueko 11etan, eta beste hitzordu garrantzitsu bat Urrezko Katziarena izango.